Munduko anai arrebei begira hasiko naiz gaur. Hondamendiaren urteurrena baita palestinarrentzat. Nakba. Horrela laburbiltzen dute palestinarrek jada 66 urtez luzatu den sufrimendua. Gaur 66 urte aldarrikatu zuen Israelek bere estatua eta ia milioi bat palestinar bota zituen etxetik. 5.000 errefuxiatu ditu gaur Palestinak. Gaur hemen guk ere errefuxiatu guztien itzulera aldarrikatzen dugu palestinarrekin batera. Bijoaki hemendik gure besarkaderik beroena. Beraiengatik. Bai, alaxe da, brote berdez ari dira Rajoy, Urkullu eta Barsina, berriro. Nahikoa deu, utz diezaiotela adarra jotzeari jendeari. Eskuinaren eskaintza bakarra murrizketak dira, eta horren ondorioak langabezia eta prekarietatea. 25ean aski dela esan behar diegu, aski dela esango diegu. Irtenbidea badago, lagunok, badago, baino eskerretik eta burujabetzatik. Nazio eraikuntzarako ere baliotuko dugu Josu Bruselan egotea, bai noski. Europar ordezkariek burujabetza prozesuei buruz hitz egiten dutenean, estatu mailako prozesuak direla esaten dute sarritan. Ba ez, Euskal Herriko gatazka politikoa ez da estatu mailakoa, bi estatuetakoa baizik. Beraz, ezin europarragoa. Herri eta herritarren arabera eraikitako Europa lortzeko bozkatu EH Bildu. Barne ministroaren hitzak argi eta garbi entzun dituzue. Ez dute ez bakerik, ez elkarbizitza demokratikorik nahi. Horregatik, Madrilgo gobernuan Euskal Herriarentzat gorrotua eta mendeku gozea ez dutenek, besterik ez dutenek, EH Bilduren botoen beldur dira. Dicen que han derrotado a la mayoría social y política de este país, esa que está por construir un escenario de paz y normalización democrática para todos y todas las vascas. Baina gu hemen gaude, hemen segitzen dugu, eta Euskal Herria osoan gero eta gehiago gara. Ez diegu baimenik eskatuko gure herriarentzat bake eta askatasuna eraikitzen jarraitzeko. Eta bide horretan, noski, euskal preso eta ieslari guztiak ekarriko ditugu. Lehenengoz Euskal Herrira eta gero etxera. Denak etxean nahi ditugulako.